antolatzailea gure zegoen papera egizun, eta barek izpikatuko dira apurtz bat, zer egin du, zer den, eta zertarako balio den. Bego, nahi duzunean. Bueno, gombita da moduan, baina egia da, ikortetan eman du, zera, hor, beritzagunean, bikaina uste du, eta ailegatu da une hau aurkezpen egiteko. Zera, ikunen betartzen den moduan, bai, kondaila dio denez, ba, murrizketarik ez egoen gara hartan, ba, programa hartu zabaltzen zen urtero, eta horrein dela, baina, bihurtu eta beti, erbatu zitzen egon guri, deialdi bat, bai, proposamen bat. Arte programa zabaltzen dena da, bai, irakasleok, bai, aurkulariok, bai, kide guztietan daudenok, baseo zer aman komunean lantzea, bai? Lan elkarlana, eta batez ere, zarea zortzea. Momentu hartan, nahi hau duzitzen egun proposamena zen, hizkuntza proiektua lantzeko. Eta, pentsatu genuen, ba, egokia zela, bai? Egokia zela, gainera. Planteamendua zen oso diferentea. Proposamena luzatu zuena zen Huelvako beretzagune bat, eta elkartu ginen, Gernako beste bat, Alicanteko beste bat, eraz, lau servizio, egun gara, hor lanean. Egoera oso berezia, eta zeratik atera den emaitza edoran, bai, izan da oso interesantia. Hasiera batean, pentsatu genuen zer zen, ezakeruna, eta ikusten duan, ezin da, ezin bestekoa zela, kurrikuluma lantzea, hor, dekretuak erbatzen du gain eta dorien hizkuntza proiektua egin behar dela, beste alde batetik hemen, gure izan aldean, normalkuntzaren papera oso importantea da, beraz, nahi gabeen akarrenak eskua, Gara hiertan bebai eskola bizitzen programa aurrera zegoen eta bebai zartu zen proiektu honetan, proiektu proiektuan, helien eztasuna, anistasuna, eta elkar bizitza, azken ginen izkutzen proiektu baldin bada, agente guztiak hartzen dituzte parte, eta ezin besteiko da zabalitzea, bai? Irakasleok, ikasela barruan gaudela izkuntza gaitzen ditugu, baina behar dugu beste hona guntza, beste gara.